Telepizza lanza el triple. Ahora te llevamos donde quieras tres pizzas medianas por 7 euros cada una. El triple de Telepizza. Te las llevamos por 7 euros cada una. Telepizza. El secreto está en la masa. Batzuk besteen alde, bai keunden erdiak, euskaldunen jaiziren garaiko derbiak. Gaurkoak ere argatik dira ainaundiak. Gaurkoak ere argatik dira ainaundiak. Giro bikaina protagonista handia izan da gaur arratsaldean Donostiako Antzokizarrean ospatu den bertso derbiaren bigarren edizioan. Zale ugari antzokira gerturatu dira bertsolarien arteko lehia polita ikustera. Bertso derbia Real Sociedad Fundazioak antolatu du Athletic Fundazioaren, Donostia Kulturaren eta Usandizaga BHI-ko diseinu zikloaren laguntzarekin. Bai, ba, uste gauza guztia itxuela ez, bai bertzua, bai futbola, euskera bultzatzeko ere erabada, eta ber, ba, kasu honetan ni uste egun politxa dela, eta ber, danen artean disfrutatzegun hori dela helburua gaur ez. Bona, atzanen, importantire, ba, politxizati, danoke ondo pasati, eta atzanen hauek italdi sortxetakora ez, danok guztu urtetik amendik eta bueno, seguro alantzik izango gara. Aitor Mendiluze kapitainak, Beñat Gaztelumendik eta Laia Martinek Realeko taldea osatu dute. Athletic Club taldea berriz, Igol Elortza kapitainarekin batera, Miren Amurizak eta Iratxi Ibarrak osatu dute. Bueno, espero dut lehiatu izatea. Gu ez gaude hainu ituta elkarren kontra aritzen. Baina, bueno, lehiatu da esperot, eta batez ere politxa izango duela, uste, tumore puntu eta izango duela, eta lehia sanoa izango dela, eta, bueno, alde hortatik, divertigarria jendearen txat, eta guretzat ere bai. Aprobak antxen dituzu, eta edo zer gertatzen dela, ondoan izango nauzu. Eta edo zer gertatzen dela, ondoan izango nauzu. Gaurko ekimenaren helburua bi taldeen arteko elkarren lehia eta derbietan sortzen den giro atsegina indartzea izan da. Zertarako balio du area handia daukan zirkulo erdi horretan. Zirkunferentzi bat da. Ez dago kompleto, baina esferoidean forma bai perfecto, ta horrek balio du zelaia edertzeko, futbolean dena hain laukia ez izateko. Kazu galdera zail bat niri egiteko. Kazu galdera zail bat niri egiteko. Bueno, saiatu gara pixkat ikasita etortzen, baina, bueno, ez dugu denbora eman azterketa hori aprobatzeko, emeste datu ez ditugu ekarri, baina, bueno, ariketa horrek ere eman du joku pixkat eta batzuk luzitzeko aukera auki dute bintzat. Ondo ez, bueno, niri pertsonalki bertzuk asko guztetak jatez, da uste dute ba, bueno, giro oso hona gondala, maili be oso altu, gaixo epe honak eta nik uste ba, momentu honba pasatu gule danok. Arratzaldeon ongi etorri, guztioi bertzo derbira, aurkari zaila daukagu baina, aholkuak orain dira. Amaiazuk atzean jokatu, alaia zelai erdira, aurrean Beñat utziko dugu, porteriari begira. Taktika honekin hiru puntuak guretzat izango dira. Taktika honekin hiru puntuak guretzat izango dira. Bueno, ba, animo nintzen eta, ba, bueno, jentia guztu jako, ba, hobeto, baina, bueno, benetako protagonistak orgoixen egon dizen adi. Bueno, guintzat guztuan dugea, futbol joko horrek eukidu jolasetik eta entzulen arrera ere boro bila izan da zentzu horten eta guztura. Plazerra da zuekin
elkartu izana, lokatzik etzegoen, zelai untan barna, albora utziko dut, koloren gama, naiz gorri urdin txuriz, heldu zuen gana, albora utziko dut, koloren gama, hortzadar koloreko muxu haundi bana. Bueno, nik uste torokorrean ondo jundala ez, jende desiente etorri da, gaiekin eta nik uste asmatu dala, ez da izan futbolari buruz izan da, baina ez futbolari buruz bakarrik, eta nik uste jendeak hori estimatula, batez ere oso jende bertso zalea etorri dalako, eta gero aukidu pike ikutu hori ere holtza gainean, jolas desiente egin dugu, eta nik uste ba polita jundala. Azken finean, hasiera bikaina igandean Anoetan jokatuko den derbirako. Hasi dadila partida, ja minutu gutxitara, emaitza edo zein delare, jada irabaz legara, emaitza edo zein delare, jada irabaz legara.